Au, Pacho. Bai, zer herri? Ez dakit ze pasatzen den azken aldi hontan. Jo, inok ez du jartzen karpelik. Martxe hontan geuri ere ertea bisalduko igue. Asuntua beltzado. Elezi ere itxitxa. Eskerra bi aizta horrei barare. Bai, kafi hartzea jutean bi aizta horrek eta iuntzetako udaltzaingoakin entretenimentu pixkat badakau. Ez dira betiko garai honenak. Jolen bai eguneri pintzez itxustela kartelak. Akordatzezea, zineforun, kakitza, gestora promiztia, mok, eguzkia, txebe, kas, muga, aika, jarra, izegi, ernai, eta portuan kontrako plataformia. Txotxo, eta ezaztu, laburtia main PNV-kuak, ha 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 ha! Kontuz, bat emadator! Zeintzu zian, ze jarrireue? Hauxera posa, hasi berrixak zian. Berei jarri deue, zubixa... Bai, zubixa libre!